Kaixo, gure proiektuak zubia da. Planteatzen den arazoa da zubian gainetikan trena pasatzea eta zubia altxatzean azpitikan itsasontziak pasatzea. Baldintzak hauek dira. Zutabeak kilo bat aguantatu behar du. Zutaben arteko zabalera 30 zentimetrokoa izan behar du eta altuera 15 zentimetrokoa. Materiala hau da egurra, pajita, txotxa, kola, pintura, pintzela, kartulina, kartoia eta sokak. Bere funtzionamendua sinplea da. Biraderari erlojuaren noranzkoan eraginez gero, igo egiten da. Eta hortakoan, jaitsi. Hau da guk esan nahi genuna, eta agur.